promesa edo agindua. Hitzeman. Norbaiti hitzemateak erraza dirudi. Baina listu asko sortzen da ahoan hitzematean. Eta batzuek irentzi egiten dute. Eta beste batzuek tu egiten dute. Eta emaitzak oso desberdinak dira batean ala bestean. Hitza jan. Emandako hitza batzuek jan egiten dute. Gose direlako baldin bada, gaitzerdi. Kontrako estarretik joan zaielako baldin bada, erdi gait. Baina, oska egite utzagaitik izan ezkero, eros dezatela ez zur bat zakurrek bezala. Agindu. Zerbait agindu aurretik ondo aginkatu. Probatzeko eta dastatzeko ea agindu ustela den. Ea agindu biguna. Ea agindu zorrotzegia. Ea agindu gogorregia. Ea agindu irentxezina. Edota agindu egokia. Aginkada goxoz marruskatzeko.